de verdad. ATV aiatzea, iruditzen zait, kristona dala. Berakin geure arro, zoratute eta dana. Hemen, askotiko kantxan ikusi, oin Bilbao Basketeko kantxan ikusti azkenin. Amets bada baita ere, guretzako ere. Ba, txikitan esango nuke oso moitu ezala. Ume jator bat izen da txiki txati, bisotza handiku altu ebezin, bisotza handiku mía. Siempre estaba con anginas, pasaba igual 10 días con casi 40 de fiebre. A las 8:30, el sábado a la mañana, se presentaba aquí abajo, mamá, vamos. Y yo le decía, a ver, igual 0 grados, que no vas a ir, ¿qué se llama? ¿Qué tengo que ir? Se presentaba ahí y decía, pero Jo, ba, maneiz daban gainetik esango nuke oso pertsona ona dala. Munduko mutilik onena da, altura bezin handixe da bisotzez, eta danien, datano ipini gaitxu bide baten, balonzestu edala, alkartzi edala, eta dana. Maneiz da, baino mutile espeziala. Txintxue, langile, laguntzaile, ez dago beste bat olakoik egize, lagune, oso laguntzalea baita. Pertsona latzaxe dela esango nuke. Eta behin ez dago guztav izen galtzia. Eta nik uste oso lehiakorra dela baina. Ez zitzaion gustatzen galtzea, ez da kartatan partxi zen ez da beti dana irazi bat. Gurekin bada, beti okio, adibidez nerekin beti otea nahi txintxatzen daola. Eta beti irabazi, baino nik uste kantxanen behak dauken dana matula, eta oso kompetitibula. Jo, ba, jokalari bezala, ba dana ematen do. Jartzen dola, kantxa ateatzen denean dauken guzti emateola. Pista urtetzen dagoen guztixen niri, dauketen bizarratan atentetze jatez, emozioak danak azten dienien anzorregi, janzorregi, are dauken ibiltzeko haure, velozidadie eta energixe, ez dakit nundik eta behilik. Kristona. Guk asko maite deula, izugarri. Beti bilatzen dau, beti hueko bat, gurekin oteko eta elkarrekin oteko. Donostin daura ibiltzea eta naiz da denbora asko ez euki gurekin oteko beti topatzen momentua gurekin oteko, azte bukaratan da baserrire jutega eta oso pertsona ona, beti laguntzeko prest da ona. Etortzatzu etxea eta laguntzi zu dana. Zer dako zu etxeko, mama? Zu jarri hor, zu eseri. Ni nola pizkarretik eta gaizkin hon. Zu eseri, nik ingot hori. Laguntzi zu dana etxen, dana, Bere eskutrapu hartzen du botatzen dau bizkarrera, da zatea, mama, zetan nahi dozu laguntzia. Beti prest duela, beti, ero ensaladie ipini ero zen nahi dozu laguntzia, mama. Gu beti egon geha bere partiak ikusten, txikitatik, desente txikitatik. Orduan, olako maia batea jatzien, ez da erreza, orduan oso zarro. Manez, noite dute partidu eta olako egunetan Donostin. Bueno, jungo haitxu. Gero, ama, ero haitxe etortzezaku bile, alperrik eukiko buruko bine, parazetamol hartu, preparau, eta hango ez Donostira. Kenen, etxeko pertsona bat ikusita, ze lortu do, porque bea bakarrik bere izerdikin lortu do, hau da lekua aiatzea eta izugarri harro. Maneiz, nik ez dauket saltzeko eta beste bat aure bezalako bilatzie, zaile. Aurrengo izen okerrik ez bada, Bilbon ikusten dugu jokatzen. Suerte pixkat izeten daban, porque merezi dauta.